emakumezkoetatik hasiko gara, 2017 urte honetan Bizkaiko traineru txapelketa eta ganera debutariak izan da Lea Zibaiko neskak, 13 minutu, 6 segundu eta 18 eguneko bat. Bezelez, neskak, irongora, estatuko modura, Lea Zibaiko trainerua, lehenko mirara traineru mailan parte hartzen da bena, eta ondarru, lekitxo eta erantzobeko neskak konstatutako trainerua da, Euron entrenatzaileak Errantz Oza eta Asier Etxaburu diraz, naiz eta neguan behe gango gorra etxe bidean Nicolás Bikuña eta patroi lanetan naia buitik egiten da. Beraz ba, zurizonan neskari, txaro handi bat erotzako, eta hornago jasote, lekitxoko erkate fondo goitea, Bizkaiko Arran Federakuntzako presidente da Edriga Aramburu eta diputazioako euskara eta kirol diputatua da Lorea Bilbao partez euren domina. Txalo handi bat eta taldeko arrazkia. Bigarren postuan 12 minutu, 8 segundu eta 72 egunenekoak Portugalete. Portugaleteko arrantzaldia ganera, aurteko honetan mende urrena ospatzen dago eta Eurozako fetxa berezia da 2017 hau, 2009 eta 2017 sortutako taldeak aurten urte beteten dituz eta. Eta, Artibaiko neskaki pasal modura, lekitxoko alkate Koldo Goitiak, Bizkaiko Arran Federakuntzako presidente da Edriga Aramburu, eta diputatua euskera zaldian eta kirol zaldian diputatua da Lorea Bilbao gemoten dutze euren domina. Taldeko argazkia honen zalde eta txalo zaparra da niban neskentzako. Emakumezkoen kategoria Bizkaiko traineru txapelduna 11 minutu, 37 segundu eta 56 eguneko denboria gaz Deuskako trainerua honen entrenatzailea Fernando Beteretuta eta euron patroia Aiala Uribelarrea hainbat urtetan Ibaikan goi mailan ibiltzeko patroia. Euren dominak, lekitxoko alkate, Koldo Goitia, Bizkaiko Arran Federakuntzako presidente Edriga Aramburu, eta euskera eta kirol diputatua da Lorea Bilbao itxantez jasotzen da bez, eta ikurriña, euren patro, Aiala, Uribelarrea hartuko da. Eta taldeko argazkia merezitzako garaipena, dezako merezitzako eta zorrizana. Eta hirugarren postuan, 2017 urte honetan, 20 minutu, 14 segundu eta 84 eguneneko deporie bat, eguneneko eskaz batzuk etxi, hirugarren postu horretan, Zerbenako taldia izan da, txalo handi bat, Zerbenako botilari.
Zerbenako mutilak, hainbat txapelketa lortutak guak dira, Bizkaiko txapelketa honetan, bost garaiten daukez Bizkaiko txapelketan, azkana 91 urtean lortutatua, euron entrenatzailea Juan Zunzulegi Galiziarra da, eta patroi lanetan Borja Gomez, hainbat urtetan Pedreñan ibilitzako patroia dauke. Eta honeri bez, Zanitxak, Legitzako alkate Koldo Goitiak, Bizkaiko Arraun Federakuntzako presidente Edio Araburuk eta euskera eta kirol disfrutatu garan Lorea Bilbak eman dute. Bimila eta 17 urte honetan, Bizkaiko traineru txapelketan, bigarren posturan gelditzu da, 20 minutxu, 14 segundu, eta 37 eguneroko denporiagaz, Bermio, beraz, zorrikunak berrikotarari, bigarren postu horregaitzik, bigarren zeudek izantzile garagiak, baina, hartengo honetan, bigarren postua lortua berrikotarra. Bigarren artian, Ekitzak bibe badaukagu zerremutan, Iñaki Goikoetxea eta Mikel Calleja, eta esango du modura, Igezko garaileak eurek izan ziren, entrenatzailea Joseba Fernandez dabe aurtengo honetan, eta patroi lanetan Vicente Carpintero ibiltzen da Bermiotarren popa. Gaurko honetan esaten duztie, Eneko Bilbao joan dela, patroi lanetan, eta honepen, taldeko arrazila atarako gabe, euren dominak, Koldo Goitiak, Edio Araburuk eta Lorea Bilbao eman hostia. Ara dira Bermiotarrentzako lortutako bilago posto egaitu. Eta, azkenik, zari baraketa horretzen joateko, 2017 urte honetako Bizkaiko traineru txapelduna gizonezkoen mailan, 19 minutu, 56 segundu, eta 74 eguneneko denporiagaz, Kaiku! Beraz, loritutak, ezaugarrentzako. Honeri be, euren nominak, Legitzako alkate Koldo Goitiak, Bizkaiko Arraun Federakuntzako presidente Edio Araburuk, eta euskera eta kirol depotatua da Lorea Bilbao emango dute. Horren entrenatzailea Jose Luis Corta veteranoa da, eta patroi lanetan Iker Jimeno ibiltzen da.